Hola, egunon. Zelan? Ondo? Ondo? Betiko antzien? Jo, primeran, itxura honakin, Bai. Izena? Juanjo Uribe. Juanjo Uribe, Bai. Mikel urtaskotarako. Bai, bardi. Itxura ikusita ez pentsatu ez dakit Mexikon ginela edo... Abi gure familia Uribe eta rataratek gara dantzalaizek eta kantalaizek. Bale, eta bintxe zago, rantxerakin eta gorroakin. Bai. Musikak entzalago pizka bat, bai, eskarrik asko, bai. Ya está, kendu dut. Oso ondo. Berba egiteko inoetu hau. Juanjo, zer zara, mekanikoa? Mekaniko ez beha, mantenimentu motorrona bakarrik. Eta berez, zelan bide dakazu? Psikologo, psikiatra, zeladore... Psikologo, psikiatra, zeladore? Zeladore danak, tabernan ebizu dena. Ze mediku nien dauz, 5 minutu, eta gero datoz nire datoz, eta gero nik az dauz, egun guztize, joten da mediku nire triste holan. Gero etortu nire, irudau, ardatxo, irudau zerrozta ja, dantzar, aiba, hau ez da lengua. Aiba, Dios, bale, bera son taberna dakazu. Bai. Amigo. Barman, kamalerunaz. Kamarerua zara, bale, barmana, bale. Eta horregatik zara, psikologua, psikiatra eta... Motorragaz, beraz, tabernako gauzak ere banatzen dituzu motorragaz. Bai. Telepoli. Behatzi lau 6, 2 5 6 6 3 2 deitu orain. Eta egin pelikula, ezta? Bai. Eta zu bitartean psikologo eta psikiatra eta... Psikologo, psikiatra eta erakitzen dut zen. Eta esan diazu, zeladore ere, bai, zer da zeladore? Zeladore, azkeneko orduan, goizeko ordu izek iruretan, gehizona ja mozkorratxua, da bakizu ba. Bai. Pase, eta ez dakizela... Bai, Karatile guztute, Adios, karatile jana ematen dituzu? Karatile nena, no? Bai. Goizona karatile... Adios. Dana bizi horren da, hemen itxo dut hemen galtzerate. Morgan, gehiagien adenezkero, zuk karratilean hartu eta... Hartu etxe. Froga egite badago? Bai. Bitxe eta aukenduko dut. Morgan nago, 6 kalimotxo edo edan ditut eta... Ni hemen txe, hau patletik, hartzen dezunten? Adios, karo. Venga, guazen, etxerate. Primeran, joder. Handik erametik, segun. Segun nubizian. Nubizian, anetxi bestien, kotxetea eran nolan. Bai. Buleten zu? Bai, maravilla. Hola, kotxeik hartu ez eta kristo maravilla da. Dikitapa, guazen etxera. Baina, pazientzi ere beharko zu ez da, Juanjo? Ekubi gara dau, gure niez. Zuk, ondo ezagutzen dituzula morgatarrak nolakoak dira? Zelako dira? Bai, zelako. Gente majoa dira. Majoa, ez da? Hane errezen ez dagoeten problemarik eta erresterik izan danak. Primeran. Eta barra besta bizti adarra joten daute eskita. Aio! Koño! Borlin! Zein da, hoi? John, Olabarrikoa, Borlin! Zer volante hartu ezkio bai, baino, meka huesos. Bai, barkatu. Zein zan, hoi, barkatu? Hori pasena, John, Olabarrikoa, eta hori horreien... Eta nola deitu zinezu, Borlin? Borlin, huebon zelan segutzu ba, logo gazpau zan. Hori hori bizide eta... Juanjo, eta motea zu jarri diozu? Danari, herri guztiz egi. Ademaz, bai. Gentik estoy de juten beran izinaiek, ze Pedro, Luis, Alberto, asko dauz. Beranik torretik plaz, utetuz lehenako erretratuen izen bat, mote bat dara emintzie. Badakazu imaginazioa eta jartzen dizkizu mota jendeari. Momentuen. Moisesekin egon naiz. Bai, Moises etorten da, haintu behar gizu, Moises elebikin da, hola etorten da. Da, gero, taberna sartzen den nire, ademaz, taberna etorten da zolan, da, zer, esaten doz, hola patnata, ze bide, zenzu. Berdin, ja, Egon nahi zebai zekin, Martinekin. Martin, azabalako, bai. Azabalako, basurdie. Babe, hola etorten da, ze bide tola, baserretik etorten da natxe. Ebazta ba, Joder. Oso ondo imitatzen dezu jendia, Bai, danari. Nei imitatuko zeniake, Juanjo? Zuri? Bai. Zubia zelanengo txupa. Zupanak izu, non barban etorten, non zortzen eta. Eola gaztezan nire zutiketan danak izeik izu zupa. Zelan dakizu zu bolgo zauzen eba. Neko ezagutzu zuri non zauzen. Oso da, Juanjo. Eta zuaitz? Hola, beran kartxua, zikusten hori zibilken bia, ez dut txun. Beran kametxua, zibilken hori txetu. Arteza. Ni menisko bizek apurtun degen bia, ni aldi no, artez dau. Artista zea, Juanjo. Zematek esan duzu, zugamen tabernan deburi galtzen zauz. Karo. Telebizio imizik ez. Hori txikito kalzada zuritzen zua liegetan, ni hura bez. Guarda imitatzen dezu? No puedo. Jale. No puedo. Es que... Ese chiquito que viene de Bonanza. No puedo.
Zer zein deu, Juanjo. Zer zein deu. Bueno, Juanjo, karretila hartuta bultatuko geha zure, zera? Guazen. Naizu nik eramati orain? Zu nahiko esfortzu egin dezuta. Vale, nik nahiko esfortzu egin du, Juanjo, eta... Bazen, pixkana. Juanjoren lana egiten hemen txe. Hemen txe, listo. Bueno, Juanjo, haze sorpresa pilezukin, zer ratu agradablia. Beste sorpresa txorengo badakazu hemen txe talerrian edo? Deket nik nire idolo bat hor. Zu idolua? Zein, ikustia bada? Sorpresa. A ver. Hau da. Ai, bada, hostia, zea da. Cristiano Ronaldo, baina zu atletikeko esaltzea. Ni atletiko eta gero Madrilekoa. Adiós. Eta gero tabernan, klasiko baten, Madrile, Barcelona, tabernik topera. Tope. Nagola sartzen dugu baten egozien pareja bat katalana, dana golan. Esan zuen katalanak. Hemen danatie Barcelonakoak ez, danatie anti-Juanjo. Gero, zonuntzeko Cristiano gola, Madrile ikizun dut. Toma! Hostia, iguala, hori imitatzen dezu. Toma, hori ikizun. Bai. Impresionante, Juanjo. Bueno. Fenomeno, Juanjo. Ezagutu ditugu gaur, santu tristeak. Ezagutu dugu profeta katxondo eta guain Cristiano ikonena. Nola egiten du Cristianok? Ziu! Ez da, bueno, zuko bete imitatzen dezu, egila esan, Juanjo, imitatzari honena eta inimitablea zea. Bueno, egila esan oso ondo pasan unzukin. Dazkazu ofizio asko. Zea zeladorea, zea psikietra, zea psikologua, zea tabernaria, eta importantena, Morgan edaten badezu pila, hemen txedago Juanjon karretila. Baina, egun batian bai, zergatik igual batek edo bestek edaten dute, baina Morgako festetan, jaietan ze gertatzen da. Banik hemen txekarri dizut ideiatxo bat. Karretila bat jubilatu eta bestea erosteko. Hemen txe, Morgako jaietadako. Hemen txedakazu, telepoliti. Jarri Juanjo.